Orduan, idazteko prozesuari dagokionez, bost urratzetan egin dudala. Lehenengo urratza ikaslearen inguruko programazioa aztertzea izan zen, programazioaren barruan funtsezkoa dalako ikasle izatetako helburuak kontuan izatea. Egileek, hain zuzen ere, komunikazio helburu batzuk egin biztan izan dituztelako, ezta? Adibidez, hiztun gaiak bere buru aurkeztea, edo etxe baten ezaugarriei buruz galdetzea, edo lanpostu baten baldintzei buruz informazio eskatzea, eta orduan, horrek baldintzatu egiten du narrazioaren idazkera, batzuetan pizka bat bortxatzeraino, adibidez. Bikote bat dagoenean elkarri musua ematen lehen aldiz, bata besteari galdetzen dio, zer moduz musua, eta besteak erantzuten dio, kalitatezkoa. Zergatik aipatzen dut abanik, nire liburu normal batean, enuke idatziko kalitatezkoa erantzun hori, enuke idatziko, baina programazioak pizka bat eskatuta, kontuan izanik, helburu didaktiko baten zerbitzura dagoela, konvenientzia izaten duzu gidari ez, berba batzuk edo besteak aukeratzeko orduan. Programazioa aztertu eta gero, bigarren urratza, ardatz bakoitzeko edukiez jabetzea. Hau da, ze hiztegi, hiztegiaren barruan zer eremu semantiko lantzen den, zer definabide kasu, zer adiz mota, trinkoa diren ala ez, aldia, zer sintasi, perpaus moten artean, ze partikula erabiltzen diren maila horretan edo kompletiboa, edo kontzesiboak edo relatiboskoak egiteko, puntagailua zenbakietan. Behin eskema orokor hori argi izanik, idaztea etorri zen, hirugarren urratza. Eta oinarrizko premisa behin eta berriz markatua edo zen, novela labur bat sortu behar duzu, literaturtasuna zainduta, baina hizkuntzaren trataera zehatz bat eginez. Horrek esan nahi du, muga batzuk errespetatu behar dituzu. Alde horretatik, zailena edo hiru zailtasun edo hiru oztopo topatu ditunik idazterakoan, ezta? Bata, hain zuzen ere, hizkuntz mailari eustea. Zer norbera baditu idazteko orduan joera jakin batzuk, eta orduan hemen behin eta berriz egin behar nuen stop, zati batzuk berri idazteko. Sinpletzeko, beti irakurleak ahalik eta oztopo gutxien topatu behar duela gogoratuz, ezta? Adibidez, momentu batzuetan, ondo gustora erabiliko nuen norantz kasua, baina nora kasuarekin konformatu behar nuen, eta horrelako xarribideak. Beste zailtasun bat, hizkuntz mailari eustetik aparte, erabiltzaile potentziala zein izan daiteken irudikatzea. Ze, klaro, edozein adin eta jatorritakoa izan daiteke, eta seguruenik proposamen hau begia arrotzekin hartuko duena. Orduan, zail egiten zitzaidan, pentsatzea, ze irakurgai interesgarria ez bada ere, entretenigarria ze irakurgai izan daiteken, hain gustu eta hain espektro zabalerako, ezta? Nola kontentatu edo gustu guzti horiek, komila artean. Eta gero, nire hirugarren zailtasuna edo oztopoa, hizkuntz mailari eustearekin batera, eta erabiltzaile potentzialaren hori irudia edo zertzeaz batera, hirugarrena zen, zentzu edatuarekin eta simboloekin ezin jolastea. Ze metafora bat, nigarea joera handia daukat beti, prosa poetikora jotzeko, edo irudiak eta metaforak eta konparazioak eta erabiltzeko, eta orduan adibidez, honelako esaldi bat idaztean, euria muki beltza zen, nik bada kontziente naiz hor, irakurleari bi zailtasun jartzen ari natzaiola, ezta? Batetik hitzak ulertu behar dituela, lehenako pauso hori da, baina gero ganera interpretatu egin behar ditu. Orduan, holakoetan pizkate eusten edo ibili naiz. Beti ere, hizkera zuzena izan dadin, naturala eta erreza izan dadin, infantilizazioan erori gabe, baina aldi berean literarioa izanik, ez? Orduan, txistea ginez, nire gure izan dira, tonterías las justas, eta venga, epin, baina, pasatu bai. Eta, horren ondoren, laugarren fasean, ariketak asmatzea etorri zen, eta ariketak bosguneren ingurukoak dira. Antolatu nituen batzuk edukiaren ulermenari buruzkoak, beste batzuk lexikoa lantzeko bereziki, zinoen dinean dominatu izenia eta bat,
beste batzuk pertsonaia lantzeko, laugarren multzo bat sintaxiari begira, eta bosgarren baten edo esaldi laburrak idaztarazteko moduko galderak. Egia da, lehenengo liburuan eta bigarren liburuaren artean badagoela ezberdintasun bat, ze bigarren liburuan ariketetan toki gehiago hartzen du literatur hizkuntza bera aztertzeak. Hor, neure librago ibili nintzen hor, literari bagoa da, bigarren liburua, eta orduan hor, bai, badira ariketa batzuk zenbait metafora edo zenbait irudio, zenbait simbolo aztertzeko. Eta azkenik behin Arrieta Aldariaren oniritzia jasota, baina erantzunak egitea. Osake, bost urratz nahiko bereziak. Eta liburuen mamiari dagokionez, gauzatxu bat bakarrik, bi historiak oso desberdinak dirala, bata eta, bueno, euren artean, ez da, oso ezberdinak. Tangoan oizean behin, narrazioan saiatu nintzen, identifikazio puntu bat sortzen pertsonaia nagusiarekin, Argentinatik oper etorritako gazte bata, arbaz euskaldun bat duena. Orduan, kostaldeko herritxo baten, iaz mori gabe, hasiko da, bere sustraien bila, eta beste batzu botatzen. Hanengo dituen harremanen bitartez. Historia lineala da, misterio txikitxo bat daukan atartean, ukitu sentimental batzuk, eta amaiera edo diente lasaigarria. Hau da, komplikazio handigako narrazio bat da, eta lehen alde honetan orpo-sorpo jarraitu duen programazioari. Programazioari esan edo eta hirigintzari buruzko lexiko eranbideak ez, nabarmendu egiten duen, edo elikagai buruzkoa, edo esakideak eta bat. Bigarrenean berriz, Borrokalari Argitzuak beste liburu mota bat da, pertsonaien galeria bat da, eta horrein bat egoera aurkezten dira. Honeren batean pertsonaien bizitzak gurutzatzen direlarik. Emakumea dira pertsonaia gehienak, Eba, Estela, Ednat, Eloisa, eta azken batean, pertsonaia hori guztiak dira, idazle bat idazten ari diren liburu bateko pertsonaiak. Horregaitik daukate denek ezaugarri komun bat. Euren izena letratik ikastea eta hori emakume hitzaren lehizkia da. Eta bestalde batetik, dana daukatela halako egonezin bat, eta egonezin hori adierazita dago simbolo baten bitarte, simboloa maleta da. Maleta batzuetan, maleta bat da, beste batzuetan da poltsa bat, beste batzuetan da bizkar zorroa, beste batzuetan da kiroletako poltsa, edo erosketa orgatxoa. Azken baten edukiontzi bat da, euren ekipajea garraiatzeko. Euren ekipajea esaterakoan, zaten ari gara, euren nortasuna eta euren bizitza. Eurak esan ari, hauxe naiz eta hauxe daukat. Eta honekin egin behar dut borroka. Hau da, liburuaren izena ironikoa da, idazle hori idazten ari den liburuaren izena ironikoa da, ze pertsonaia hauek jente normala dira, eguneroko arazoa dituztenak ez dira heroiak, euren ekintzak ez dira historiara pasatuko, ez daukate biztirari, baina epika bat badira, epika txiki bat, borroka egin behar dutelako aurrera segitzeko, ez da. Eta, lehen esan duen moduan, liburu literarioagoa edo da, badauko nire ustez azpitik beste korronte bat sakonagoa edo, eta idazkerari dagokionez, librago egin nintzen, irudi gehiago egin nuen, baina nire burua salbatze aldera edo, asko erabili nuen justaposizioa. Egitura sintaktikoena eta hitz zerrendena, sinonimia asko, holan ikuspuntu praktiko batetik ikasleak hiztegia berazteko edo baliabide gehiago moteko, baina beste alde batetik ikuspuntu estetiko batetik neure adieraz moldea pizkatxo bat edertzeko edo ez gehiegi ez manka